Primeran C1. 15. Ibilgailuak Aguraingo Alde Zaharrean. 7:27 herri eta hirietako erdiguneetatik trafikoa ateratzea da udal askoren helburua, baina bada alderantzizko joera hartu duenik ere. Aguraingo kasua da. Udalak duela 5 hilabete herriko alde zaharretik ibilgailuak pasatzeko araudia onartu zuen, aurretik zeuden debekuak baztertuz. Aitor Perez lankidea Agurainen izan da araudi berriaren inguruko lehen balantzea egiteko. Ordenantza berriak ia egun osoa libre uzten du ibilgailuak pasatu daitezen Aguraingo alde zaharretik. Olga Sanz, udal langileak azaldu dizkigu ordutegiak. Astelenetik ostiralera pasa daiteke, zar daiteke 7:00 8:00 arte. Eta larun batetan 7:00 ordu bat arte. Eta igandetan 7:00 9:00 arte. Eta orain 5 hilabete bete dituen araudiaren laburpen gisa zera dio. Printzipioz edonor pasa daiteke alde zaharratik, pasa daiteke, baina kotxea bakarrik geldi daiteke gauzak edo erosketak sartzeko edo usteko, baina gero aparkatu bakarrik aparkalekuetan. Eta horretarako alde zaharreko 5 gunetan 100 aparkaleku daudela azaldu du. Horietan aparkatzea ezinezkoa bada, herriko beste gune batera eraman behar da ibilgailuak. Kalean baina batzuk ez dute eguki ikusten erdigunean halako trafikoa izatea. Leku guztietan egiten dute kotxeak ateratzea olako lekutik, eta hemen justo kontrakoa, ez dakita, como el mundo al revés. Ez dauka zentzurik berriz atzera egiteak. Nik uste dut ordenantza berri honekin berriz atzera egin dugula, eta kotxez beteko dugula berriz ere kale nagusiak. Jendearen ohitura txarrak ere onartzen dituzte. Bai, azkenean jendeak erosotasunera jotzen du, argi dago. Baina, nik uste dut jendearekin lan egin behar dela, jendeak kontzientziatu behar dela, pedagogia pixka bat, eta aldaketa guztie bezala denbora behar da. Udaletik berriz, Olgak argi du zergatik udal gobernuak hartu duen araudi berria onartzeko erabakia. Egin dutela horrela errestako jendea alde zaharratik nahi badute pasatu, baina trabarik ez jartzeko. Joan den legegintzaldian onartutako araudia zorrotzagoa zen, kamaren bidez kontrolatzen zen alde zaharrerako sarrera. Horrek zailtasunak eragiten zizkiela auzokidei diote udaletik, eta horregatik egin dute oraingo aldaketa. Sartzen ziren auzoko kideak, eta norbaitek sartu nahi bazuen eskatu behar zuen baimena aurretikan. Orain guztiz aldatuta dago. Izan ere, askatasun oso zibili daitezke ibilgailuak alde zaharretik, baina horrek kalean entzun dugunaren arabera ez du arazoa konpontzen. Guztio kontzientziatu behar dugula jendea. Ez da bete lehen zegoen ordenantza, eta orain berriarekin ikustu igual jarritzen duela. Eta dago kale nagusia, batez alde zaharre osoa kotxez beteta. Hala ere, momentuz balantze positiboa egiten du udalak 5 hilabetetan oraindik ez dute isunik jarri eta informazio banatu dute Aguraingo biztanleen artean alde zaharrean geroz eta arau hauste gutxiago izan daitezen.